Kaixo guztioi, hirugarren bideo egingo dugu lana eta energiari buruz. Honetan landuko dugu energia potentziala. Aurreko bideoetan ikusi genuen zer zen alde batetik lana eta bestetik ikusi genuen energia mota bat, energia zinetikoa. Bideo honetan ikusiko dugu beste energia mota bat, energia potentziala. Pizkat gogoratuz, lana zer den gogoratuz, gorputzak mugitzean lana egiten da. Beraz, lana egongo dela esango dugu, gorputzak mugitu alditugunean. Eta energia lan egiteko gaitasuna. Beraz, bideia hauek biak batera jartzen baditugu, energia izango da. Gorputz batek energia daukala esango dugu, gorputz horrek gauzak mugitzeko gaitasuna daukanean. Zu ikusten duzu zerbait eta galdetzen duzu zure buruari. Horrek zerbait mugitzeko aukera izango du? Bai, energia izan behar du. Ez dauka inolako energiarik. Ez da horren erreza eta beste gauza batzuk kontuan hartu behar dira, bale? Baina maila honetan hori ulertzearekin nahikoa izango genuke. Orduan, bi egoera ezberdin planteatzen dizkizuet. Alde batetik daukagu hemen palanka bat gorputz batekin, bai, eta beste palanka bat gorputz batekin. Eta hemen jarri dut pelota gorri bat lurrean, eta beste pelota bat gorri bat, baina lurrean jarri beharrean altuera jakin batean. Nik nire buruari galdetzen badiot. Ni pelota honekin kapasa naiz palanka hau mugiarazteko eta gorputza hau nolabait igotzeko? Pelota lurrean egonda, zuek imaginatu, horrelako pelota bat daukasunean nahi baduzue palanka hau mugitzea, aukera bat izango zen pelota hori abiadura jakin batekin joatea eta hori energia zinetikoa izango zen. Hori aukera bat izan ziteken. Baina dakigunez, pelota hori altuera jakin batera ekartzen badugu, bai, kasueratan pelota hori gotzerakoan gulana egon ginateke egiten, baina hori segu inporta, pelota hau hemen goian dagoenean, guztiok intuizioz jakingo duzue, nik askatzen badut pelota hau, jauziko dela gravitateren poderioz eta palanka mugiaraziko duela masa nahikoa badauka eta gorputza hau mugituko dela. Beraz, ni pelota hau altuera jakin batean izan da, nik badakit pelota honek badaukala gaitasuna palanka hau mugitzeko. Baina pelota hau ez dago mugimenduan. Pelota hau geldirik dago airean. Nik sostengatzen ari naiz eskuarekin adibidez, hemen dago jarrita. Eta derrepentean askatzen dut. Eta askatzerakoan jauziko da, talka egingo du eta mugitu ez da. Beraz, pelota hau altura jakin batean egoteagatik badauka energia. Igual ez da oso intuitiboa ulertzeko, baina ulertu behartzuna da, pelota zenbat eta altuago jarri, orduan eta kolpe handiagoa emango dio palanka honi, ezta? Beraz, pelota altuera jakin batean jartzen badugu, pelota horri energia, ari gara pelotari energia emoten. Eta pelota horrek energia hori dauka. Eta energia horri deitzen zaio energia potentziala. Kasu honetan esan dugunez, pelota honen energia potentziala 0 izango zen. Beraz, eta kasu honetan ez. Zergatik hau gaitasuna daukalako hau mugitzeko. Beraz, ikusten dugun lehenengo gauza, energia potentzialaz ari garenean, altuerak, bai, pelotaren altuerak, zerikusia izango duela. Zenbat eta altuera gehiago, orduan eta energia potentzial gehiago izango dugu. Eta horretaz aparte, suposatuko duzunez, ez da berdina pelotarin bat jaurtitzea metik, edo elefante bat jaurtitzea. Zenbat eta mas handiago izan, orduan eta kolpe handiago ingo du, orduan eta mugimendu handiago sortaraziko du, ezta? Beraz, energia potentziala buruz ari garenean, izatez hiru gauz izan behar ditugu. Energia potentzialaren formula horrelakoa izango da. Energia potentziala izango da gorputzaren masa bider G, dela 9,8 metro bider segundu garatu, konstante bat, beti da berdina, bider H, eta H izango da altuera. Normalean guingo ditugu ariketa guztiak, lurra izango da 0 altuera, kasu honetan pelota honen altuera 0 izango zen, eta hortik aurrera neurtzen ditugu, adibidez pelota honen altuera izango zen, baina neurtzen dugu, eta pelota honen masa eta pelota hau lurretik neurtuta daukan altuera jakinda, jakingo genuke pelota honen energia potentziala zenbatekoa den. Orain ingo duguna izango da energia honek, formula edo honekin, egongo ditugu bi kasu ezberdin ikusteko zelan kalkulatzen den energia potentziala. Ados, eta hau da energia potentzialaren formula. Energia potentziala juletan neurtzen da baita ere. Masa beti sartu behar dugu kilogramotan. G izango da 9,8 metro segundu karratu. Konstante bat izango da, beti izango da zenbaki berdina. Eta H izango da gorputzak edo objektuak izango duen altuera. Beraz, bi kasu ezberdin ikusten dugu. Alde batetik daukagu pelota bat altuera jakin batean, kasu honetan 2 metro, eta pelotaren masa kilogramo batekoa da. Eta beste kasu batean daukagu kotxe bat 500 kilogramokoa, eta bere altuera lurretik izango da handiagoa, 8 metro. Eta jakin nahi dugu zein den. Pelota honek daukan energia potentziala eta kotxeak daukan energia potentziala. Eta ikusiko duzunez oso erraza da kalkulua egitea. Energia potentziala da masa, kasu honetan bat, bider G, dela beti 9,8, bider altuera metrotan, eta nola metrotan daukagun, idazten dugu.
Idazten duzue kalkulagailuarekin, eta honek ematen du 19,6. Eta energia potentziala idazten da juletan. Beraz, energia potentziala kasu honetan izango da 19,6 jul. 19,6 jul izango da kilogramo bateko pelotak izango du energia potentziala lurretik 2 metrora dagoenan. Eta pelota horrek nola energia hori daukan, lana egiteko, hau da, gorputzak mugitzeko gaitasuna izango du. Zenbat gaitasuna? 19,6 jul. Konparatu dezakezu hau, aurreko bideoan, energia zinetikoarekin egin genuen kalkularekin, zinetan kalkulatu genuen, zenbat zen pelota eta kotxe bat zukaten energia zinetikoa abiadura jakin bat izateagatik. Vale, eta kasu honetan, bigarren honetan, kotxearen kasuan, energia potentziala, berdin, orain masa izango da 500 kilogramotan jartzen dugu, 9,8 eta altuera metrotan. Kalkula egiten bauzuen, niri eman dit, 39.000 eta 200 jul. Hau izango zen, energia potentziala. Ikusten duzuenez, kotxeak asko zeren masa gehiago dauka pelotak baino, beraz horrek ja egiten du hau asko zer handiago izatea, eta horretaz aparte altuera da honen laukoitza, beraz horrek baitera egiten du, altuera hemen agertzen denez egiten du energia potentziala handiagoa izatea. Eta hau da momentuz jakin behar duguna energia potentzialari buruz.